Orduan, Karima, gaur, zer ikasiko dugu? Errezeta bat egingo dut. Kaka izozkia. Kaka itxaskia. Bai! Zer behar dugu kaka itxaskia egiteko? Oso erreza da. Kanela, azukrea, nata eta kaka. Ados. Usaina azkarra da. Bai, azkarra baina Ona. ona. Eta ze mota? Txakurren kaka. Txapuren kaka. Bai, Jokin. Baina, zailtasuna, kaka lortzea da. Ha. Eta hortaz, konturatu gara Karimarekin joan garenean kakak pilatzera Metzola parkera. Gaurko legeekin txakurek gero eta espazio gutxiago dute hirietan. Baina non ote dago gure kaka freskua? Ez dute denek balio. Tikegia. Usain gabekoa, lodiegia. Baina zorionez Karimarekin errezetaren elementu garrantzitsuena aurkitu dugu. Kaka ona da. Ikusi kaka hori. Freskue. Lehenik, nata, hemen bota. Kanela, pizka bat. Ados. Orain, hau, asko nahaztu behar Ados. dugu. Eta orain, kaka dena, asko birrindu behar dugu. Hemen ipini, Ados. platera honetan. Eta, Bai. asko birrindu behar dugu. Holan. Etorri ona, Jokin. Bai, Ikusi. ikusten dut, Nata bota. Eta orain, tupperware, eta asko nahaztu. Azkar! Bai. Ez sobera ere ez. Oso ona da! Kaka! Istripu bat ukan dugu, tiperuera ideki da, orduan momentukotz pausa txiki bat egin dugu, eta behiro hartzen dugu kaka itzozkiarekin. Mila esker. Listo gara orain errezeta jarraitzeko. Hemen bota. Holan. Ados. Orain, nire truko berezia. Nire mokoa eta ilea botatzea. Hotzgailuan utzi, Ados? barkatu, 3 ordu, itxoin eta jan. 3 ordu pasatu dira, eta orain Karimarekin gastatuko dugu. Kaka itzozkia. Bai? Gure kaka izozkia. Kaka itzozkia.